got to hold on. You gotta hold on. You gotta hold on. This isn't sometime, yeah, it's for always. I'm gonna love you with all of my
but the closest I come to perfection is when you turn around to steal a kiss. But you never trusted tomorrow. Yeah, baby, is that any way to live your life? Well, you love this heart and this six-string girl, oh, but they've been out of tune, yeah, for some time. Well, you say, oh, I love so many women, only so many women love and driving me wild. Yeah, they say, oh, you get lost in complexion and the structure of a well-placed smile. But luckily, oh, you never smile. Yeah, oh, you never smile. Oh, and it looks just a little bit better that way to me. Sometimes it does.
Welcome to the Mobile Mobility Awards. An international platform of reference for innovation and the future. Infrastructures that make the transition possible and solutions already transforming the world. Sustainable maritime mobility, electric trucks, next generation batteries, light urban vehicles. At Mubel, we believe in projects with real impact. We transfer the knowledge companies need to compete and lead in the new mobility paradigm. The Mubel Mobility Awards are future vision made present. A space where innovation turns into movement. And together, we drive the mobility of tomorrow. Arratsaldeko 6:36 zuzenean gaude. Hementxe gaude Tabakalerako patio eder honetan eta gaurkoan 5. urtez piztu dugu gaurko aretoa. 5 urtez ospatu ditugu Mobile Mobility Awards sariak eta gaur aukera izango dugu sari hauekin lortu dugun guztia ospatzeko eta anbiziotsuagoa izango den ariketa bat egiteko. Hurrengo 5 emaitzen bila joko dugu gaurkoan. Good afternoon to everybody. Buenas tardes. Arratsaldeon denoi. Ongi etorri. Bosgarren edizioa daukagu, quinta dio italieraz, 5. edizioa beraz, eta handi nahia daukagu gaurkoan, anbiziotsuak izan nahi dugu, eta duela 5-6 urte ere talde batek anbiziotsu jokatu zuen Mobil abiarazteko. Mobil gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoko 150 erakunde baino gehiagoko osatzen dute. Bertan daude administrazio publikoa, enpresak, unibertsitateak eta ikerketa zentroak. Eta helburu nagusi bat dauka, erabat anbiziotsua dena. Mugikortasun jasangarrian lider izan nahi dugu. Eta horrela, daukagun helburu eta planetako misiorik handienari ekin nahi diogu. Planeta deskarbonizatu nahi dugu. Planeta osasuntsu bat nahi dugu eta ongizatea sustatu nahi dugu bertan bizi diren guztientzat eta hau guztia egingarria da. Mobilen lagundu egin nahi dugu hori egingarria izan dadin eta dakizuenez 2 zerumuga dauzkagu. Bata 2030 agenda da, dagoeneko ezagutuko duzue. Izan ere pausoz pauso helburu hori lortu nahi dugu, deskarbonizazio helburua eta azken hortzimuga 2050 urtean daukagu, izan ere urte horretan bertan ospatuko dugu neutraltasun klimatikoa. Hau da, CO2ak 0 izan beharko luke gure atmosferan. Horrela, naturak konpentsatu dezan bertako oreka hori badakizue, gizonetako beste saririk ez dagoela mundu osoan. Oso ongi pentsatutako modu batean saritzen ditugu hemengo proiektuak. Startupei ematen diegu sarian 2 startup sarituko ditugu gaurkoan ikusiko dituzu eta 2 sari eskaintzen ditugu horretarako. Bata, dirutan eskainiko dugun saria izango da eta beste ekarpen ekonomiko bat ere egingo diegu era berean. Izan ere ikuspuntu teknologiko batetik euren proiektua garatu ahal izango dute Euskal Autonomia Erkidegoko beste eragile batekin batera oso garrantzitsua izango da eta 2 hitzei erantzungo diegu sari hauetan. Berrikuntza sarritan erabiltzen den hitza da, agortu ere egin izan zaigu, baino gaurkoan berriro ere zentzu osoa hartuko du, ikusiko duzu, 5 ideia hauek izaten. Eta harremana da bigarren gako hitz hori. Harremana da, Mobil eta ez dago berrikuntzarik harremanik gabe. Hori guretzat gakoa da eta urtero errepikatzen dugu. Horrez gain, radar bat dugu eta radar horrek munduan gertatzen diren ekimen berritzaile guztiak aztertzen ditu mugikortasun jasangarri horretan. Beraz, etorkizunak zer dakarren ikusi nahi baduzue, hurrengo joerak zeintzuk izango diren jakin nahi baduzue,
jarri arreta. Izan ere, gaurkoan argi ikusiko dituzue horren adibideak gure finalisten aurtean barkatu. Eta beraz, bertako mobileko zuzendari nagusiari harrera egin nahi dio. Eta elkarrizketa txiki bat egingo diogu, Igor Villarreari, benetan urte hau ikusteko. Igor, zatu zoltzara nirekin mesedez. Gracias, Igor. 2025, por lo menos dos. Eskerrik asko, Igor, 2025an bi mugarri nagusi dauzkagu mobilentzat. Izan ere, garrantzitsua da, eraikin berria aztertu eta inauguratu dugula Zubietan. Izan ere, bertan, proiektuaren sortzailearen irudimenean izan diren hoiek sortu eta lortu dute azkenean. Zer izan da egoitza aldatzea zuentzat? Azkenean lortu duzue eraikin hori? Eskerrik asko denei etortzeagatikan, agintariok, epaimaia, baita finalistei, eskerrik asko. Pues lo más importante de la inauguración. Gaurko garrantzitsuena, guretzat garrantzitsua izan da, azkenean lortu dugula gure estrategiak espazio fisiko bat izatea. Izan ere eraikinean bertan 3 laborategi dauzkagu, bertan biltegi administramendu elektriko egiten dugu, eta bestetik zerbitzu aurreratua ere ematen diegu bertako validazioei, testeoei, bai bertako enpresei, bai nazioarteko enpresei. Era beran oso garrantzitsua da guretzat, bertan 10 enpresak gure egoitzan parte izan nahi dutela. 8 bertako baliokatearen kide dira, eta beste 2 startup teknologiko ere batu dira. Cietek eta Power Labs. Horrez gain, City Science Laba ere instalatu dugu bertan. MIT-rekin lankidetzan daukagun laborategi bata eta berari esker bertako hiri eta hiriarteko mugikortasuna ulertzeko eta modelizatzeko modu berriak aztertzen ditugu. Eta era berean, bertako eraikin honek aukera ematen digu, inguruarekin, bertako ingurumen teknologikoarekin eta enpresarialarekin lan egiteko eta balioerantziak egiteko. Eta horrela, gertukotasunean berritu ahal izateko. Duela 10 egun, startup experience ospatu gunen mobilen, eta bertan gure epaimaikide batekin batera, ekitaldi berritzaile bat egin genuen. Ask me anything. Hau da, galde iezadazu edo zer, eta bertan teknologiaz mintzo izan ginen, mugikortasuna, estrategia mintzage izan genituen, oso esperientzia polita izan zen. 5. urtea ospatzen dugu. Zein balantze egiten duzu? Balantze gisa, 5. urte muga benetan mugarri berezia da guretzat, baina era berean bertan gure 3 helburu nagusiak zeintzuk diren ere oso argi mantentzen dugu. Hau da, startup hoien hazten laguntzea, bestetik berrikuntza sustatu nahi dugu startupen eta eragileen artean, bertako sarean eta ekosistema barruan berrikuntza proiektu hori susta dezaten, eta 3. helburua da jakitean nondik nora doan mugikortasuna. Ideia berriak sortu nahi ditugu, izan ere startup hauek mugikortasun nabariagoa izatu dute. Gainerako enpresak baino askoz malguagoak izan ohi dira. Gustatuko lidatzake esatia, azkeneko lauak, bai irabazi dituzten azkeneko lauak, jain dituzte gurekin, bere proiektu, innovazioko garapen proiektua jain dituzte hemengo enpresekin. Bigarrena, azkeneko biak, bai Batbel eta bai Novak, gurekin egon dira urte oso hontan. Eta baita, adieraztea gustatuko litzaidake Watson, izan zela orain dela 5 urte bigarrena geratu zena, nola lortu ditun ekoizle eta baita bezero euskaldunak gurekin daude baita mobilen, ez? Y también decir que en el primer año hubo Jakin lehenengo edizioan, 28 proiektu izan genituen, horietako 2 nazioartekoak izan ziren. Eta aurtekoan, 61 proiektu izan ditugu non, 21 nazioartekoak izan diren. Hau da, ikusten ari gara, urteek aurrera egin ahala, gero eta nazioarteko proiektu gehiago dauzkagula, eta lurralde aniztasun hori ere bermatzen ari garela. Eta hemen beste berrikuntza batera aipatu nahi nuke, eta bertako finalistei zorionak eman ezki. Izan ere, ez dugu inoiz izan, hainbeste kosta zaigun ediziorik. Sariduna aukeratzea asko gustatzen baina hau joko bada, norbaitek irabazi egin behar du. Baina zorionak eman nahi dizkiet bertako finalistei beren proiektuen kalitateagatik. Eta baita epaimaiari ere. Ordu terdiz egon gara eztabaidan adostasuna lortu eta irabazleak nortzuk izango diren jakiteko. Azkenik, ambiziotsua den ariketa bat proposatu nahi nizuke zuri ere. Hurrengo 5 urtei begira, zeintzuk dira zure 3 ambizio nagusiak. 3 batzea zaila izango da. Batetik, Zubieta jardueraz, ariketaz bete nahi dut. Bertan lankidetza sustatu nahi dut, proiektu ugari indartu, bai teknologia mailan, bai enpresa mailan ere. Bigarrenik,
bai mobil, bai bertako enpresa eta ekosistema guztia ongi posizionatu nahi genuke Europan. Horrela, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Europako eragileen artean proiektu ugari sortu nahi ditugu. Proiektu profesionalak, enpresarialak eta ongi posizionatu nahi dugu gure ekosistema bertan. Eta azken ideia izango litzateke, azken batean mugiren sortzeko arrazoietako bat. Izan ere guk enplegua sortu nahi dugu, kalitatezkoa izango dena mugikortasunaren eremuan, eta horrela, bertako ongizateari gure ekarpena egin nahi diogu. Eta nola ez, gizarte gisa guk ere badaukagu zer eginik, izan ere helburu nagusia da bertako garraia deskarbonizatzea. Eskerrik asko, Igor. Mila esker, zure hitz itxaropentsuengatik ambizioa erabatekoa dauka Igorrek, argi dago. Eta gure galaren bihotzera jo aurretik gure historiaren laburpen bat egin nahi genuke bideo honen bidez. It all started with a spark. From that spark came resilience. A moment of vision shared in uncertain times. Small spaces, big ideas, the will to move forward. From resilience came connection. People meeting, learning, building together. One idea leading to another. One addition becoming the next. From connection came growth. Each year, more voices, more projects, more energy, bound by a shared purpose to make mobility cleaner, smarter, more human. From growth came innovation. Bold solutions, brilliant minds turning challenges into opportunities, dreams transforming into prototypes, into impact. And from innovation came community. "5 years, one shared journey. A network that keeps expanding, inspiring, creating change. Because what started as an idea has become a movement. Mooble, Mobility Awards. 5 years of people shaping mobility." Aquí está nuestra pequeña. Horixe, da gure 5 urteko ibilbidea, txalo bero bat gure historiari. Bideoan agiri diren pertsona horietako asko hemen gure artean daude, eta zuek gabe ezinezko izango litzateke hau guztia lortzea, baina, baditugu gure lorpenak neurtzeko beste modu batzuk ere. Eta hemen ikusiko dituzue hemengo aurkezpen honetan. Izan ere, hemen agertzen dira gure Euskal Autonomia Erkidegoko enpresekin zenbat startupek, zenbat eragilek sinatu dituzten kontratuak. Honek erakusten du aberastasuna ekarri dutela bertako herrialdera, eta hauxe izan ohi da gure adierazle nagusietako bat. Deialdiaren inguruko datu eta zertzela batzuk eman nahi nizkizueke orain. Gutxi gora bera ikusteko nola funtzionatu izan duten sari hauek orain arte dakizuen, ez? Deialdia maiatzaren 7an kaleratu zen eta ekainaren 20an itxi zen. Guztira 61 proiektu jaso ditugu. Guretzat hain bereizgarria den eremu honetan. Beraz, ikusten ari gara urtez urte haziz goazela. 7 izan ziren Euskadi eta Nafarroakoak. Hasi ginenean denak bertakoak ziren, 27koak, 27 Espainiako Gaineko Autonomietan eta 27 Europako gainerako herrialdeetatik. Ikusten ari gara, munduarentzat itsasargi bihurtzen ari garela. Zein motatakoak izan dira, badakizue, tipologia ezberdinetako sariak ematen ditugu, sariak ez barkatu, proiektuak hartzen ditugu, jakiteko nondik nora doazen, hemengo joera, horiek hemen daude, zifrak ez dute 100koa ematen, osoki izan ere proiektu asko kategoria batean baino gehiago lehiatzen dira. Hor dauzkagu, mugikortasun elektriko 154 dira bertako proiektua, konektatua 152, azpiegiturena 154, izan ere horrekoa batzeko azpiegitura berko dira. Autonomoa 125ko izango da, eta partekatutako mugikortasuna 136koa. Hasi aurretik, bertako epaimaila aurkeztu nahi nizuek dakizuenez, bertan lan handia egiten da, bertan lidergoa duten aditu horiek batu ahal izateko. Eta aniztasun hori ere eremuen edo arloan aniztasuna bermatzen saiatzen ari gara. Beraz, gure epaimaiaren kalitatea ezinbestekoa da. Bertako kideak aipatuko ditut eta zertan diharduten ere esango dut. Hemen ikasle asko daude, gero aipatuko zaituztet, baina adi egon.
perfil hauei adi egon. Izan ere oso datu garrantzioak emango ditut eta haiekin hitz egin zakezu. Daniel Perez izango da Thunderreko zuzendari nagusia. Izan ere bertan karga ultra azkarra egiten da Europaren hegoaldean, autoen karga azkarra. Imanol Rego, Irizar Grupeko zuzendari nagusia dugu. Jim Atesek ere aditu dugu, bertako eremuetan, bi eremu nagusietan dihardu, Jim Atesek. Bata, datuen espazioa edo datuen plataformen ingurukoa da. Zer dira hauek? Konfidantzazko, lankidetzazko espazioak direnon, enpresa pribatu eta publikoak datuak partekatzeko ados jartzen diren. Datuak partekatzeak berrikuntza dakarrelako. Nolakoak izan behar dute datu ingurumen horiek? Nolako izango da konfidantzazko datu horiek? Eta nola funtzionatuko dute? Berak dena daki plataforma hauen inguruan, aditu nagusietako bat da. Horrez gain, Gaia Ixa Espainian mugikortasun lantaldearen koordinatzailea da, izan ere Gaia Ixak sustatzen ditu datuan espazio horiek, eta era berean berrikuntza arduraduna da I2Katen. Hau ere datuen berrikuntza zentroa da Bartzelonan. Marisa Arriola ere klasiko bat da, bera gabe ezingo genuke sari hauek aurrera eraman. Bik Gipuzkoako zuzendari kudeatzailea da, eskerrik asko izan ere Bik ezinbesteko bazkidea da, startup hauekin guztiekin lan egiteko eta kalitate handikoa izan da hartutako erabakia gaur ere zuei esker. Sergi Milan, Innovation Advisory Officer dugu EIT Urban Mobility dakizuen ez, Europar Batasuneko plataforma bat da, hauxe, bizigarriago izango diren hiriak sortzeko. Era berean gure artean daukagu Xavier Pérez Sarasola, Kafeko berrikuntza teknologikoko estrategia arloko arduraduna da, Igor Villarreal ere hemen daukagu, Mobileko zuzendari nagusi gisa. Txalo, bero bat, epaimaiak egindako lanari. Las universidades son nuestra... Unibertsitateak ere bazkide dauzkagu, eta erreferentzia da, dira, guretzat, haiek gabe ezin ditugu sustatu gure ikasleak denak planeta deskarbonizatzen lagun dezaten. Beraz, guretzat ezinbestekoak dira unibertsitate horiek. Batzuk aipatu nahi nituzke oraingoan, Euskal Herriko Unibertsitatea, Victoria Gasteizeko Ingeniaritza Eskola, eta bertan autobusez etorri dira Gasteiztik agurtu gaitzazu mesedez. Automozio ingenieriak dauzkagu gure artean, Nafarroako Unibertsitatik eta Teknumetik, e-racing ere hemen daukagu, beti daukagu e-racingetik norbait. Emango diezue Gaztei horri mikrofonoa azaldi ezadan e-racing zer den, ez dakiz zer den. Mikrofono bat mesedez? Mikrofonoak ere harin ibili behar du, Eskerrik asko. Zer da Teknum e-racing? Miguel Aros naiz. Eta proiektu honen zuzendaritza teknikoko arduraduna naiz. Hemen, monoplaza elektriko bat sortzen ari gara, formula baten gisakoa, baina dimentsio txikiagoetan egiten dugu. 60 kideko lantaldea gara, departamentuz berdina eta lan egiten dugu. Beraz, zuek prototipoak egiten dituzue, eta gero prototipo horiek abian jartzen dituzue. Ez da digitala, erreala da zuen prototipoa. Ez, benetazkoa da, erreala da, materiala, eta 9 bat hilabetetan diseinatzen dugu prototipoa. Eta udan, gainerako unibertsitateekin batera, partekatzen dugu. Iaz galetu inoiz irabazi duten, ez dute inoiz irabazi, aurten irabaziko, bai, irabazten du gure autoak ere, bai, arrakasta handiko autoa izan da. 2. geratu gara Espainian, eta postuak hobetu ditugu Europa iparraldean ere, gure ibilgailuarekin. Bueno, Espainian 2, zorionak. Bueno, eso es también ambición. Hori ere ambiziontsua izatea da. Lasterketa autoelektriko bat egin duzue. Hori ere pentsatzea dena pentsatzea eta egitea da hain zuzen ere. Mobilentzat hori ere ariketa ezinbestekoa da. Deustutik ere badatozkigu Inobandizetik, bertan berrikuntza erakusten da, eta bertan filosofoak, berritzaileak eta ekintzaileak dauzkagu. Irakasle berritzaileak eta ekintzaileak ere bai. Politikariak ere hemen dauzkagu, berritzaile eta ekintzaileak direnak. Beraz, Inobandizek ere berrikuntzarekiko ikuspegi hori dauka. Eta bestetik, badauzkagu lanbide heziketako beste hainbat zentru ere. Lanbide heziketa ezinbestekoa da, enplegurako, ikasketarako, ongi etorri bertako
arduradun guztiak, eta unibertsitatei dagokienez badakizunez badago akordio bat mubilekin eta munduko unibertsitateekin garrantzitsuenarekin batera enkuestan eta ikerketan arabera, MIT da munduko unibertsitateko ospetsuenak eta Bostonen dauka egoitza. Eta bertan aztertzen da garraioa eta hiri adimendunak. Eta hemen dauka egoitza mubilen barruan, mubilen eraikinean badaukagu. Eta Zurine da bertako arduraduna, hemen daukagu Zurine? Ez dago? Bueno, badakit etortzekoa zela. Eta beraz, bueno, badakizuenez, munduko lider da MIT unibertsitatea eta urtero gailur bat ospatzen du eta bertako dauzkan munduan banatutako 11 City Labs guztien batzarra egiten da. Eta hurrengo urtean hori egingo da, bai noski Donostian, hementxe izango da. Eta beraz, hurrengo urtean sari hauek urri amaieran izango ditugu eta gero, azaroan aukera bikaina izango dugu ikasten jarraitzeko. MIT-den eskutik, eta orain bai, amaitu ditut aurkezpenak. Eta goazen arira. Nola jardungo dugun adieraziko dizuet. Badakizue, asko gustatzen zaizkigula zuen eztabaidak. Beraz, espazio hau martxan jarriko dugu aurten ere. Beraz, 3 minutu izango ditu pitch bakoitza. Kronometroa jarrita egongo da. Eta aurkezleek ere ikusiko dute kronometro hori. Eta gero, hemen zaudetenok galderak egin ahal izango dituzue. Eskua altxa eta nahi duzuen hautagaiari galderak egiteko aukera izango duzue. Badakit aldi bereko itzulpen zerbitzuan martxan daukagula ez dakit inork hartu duen. Bueno, lehen eta bigarren pitxa ingelesez egingo dira. Orden alfabetikoz jarri ditugu eta bueno, nik laburpen bat ere egingo dut, finalista hoien laburpen bat egingo dut. Eta gero 3 pitx izango ditugu gaztelaniaz. Beraz, prest zaudete denok, bai? Has gaitezen. Lehen finalista Poloniatik dator. Eta haiek predikzio sistema bat egin dute. Aurreikuspen sistema bat egin duten bateria bati gerta dakizkioken anomalia horiek identifikatu ahal izateko. Izan ere, bateria bati gerta dakioken aurreikusteak dena alda dezake. Jaun Andreok Battery Watchdog daukagu eta Natalia Mikhailovak aurkeztuko du. Natalia Mikhailova zurea da hitza. Badakigu mugikortasunaren etorkizuna elektrikoa dela. Hala eta guztiz ere erronka handi bat daukagu. Izan ere gure baterien gaitasunak eta segurtasuna kontuan hartu behar dira. Bateriak ibilgailu elektriko ororen bihotza dira gaur egun. Baina honek huts egiten duenean arriskuak sor daitezke, suteak eta bar. Eta era berean honek arrisku ekonomikoak ere ekar ditzake. Ingenieritza ikasi dut eta urteak daramatzat irtenbide ezberdinak bilatzen eta hainbat adierazle monitorizatzen. Eta MIT-n 14 urteko esperientzia bildu dut irtenbide hauek bilatzen, energia industriarentzat, ingurumen industriarentzat eta horregatik guretzat aurrerapauso handia da baterien segurtasuna bermatzea soluzio eraginkorren bidez. Gure irtenbide honek 2 osagai nagusi ditu eta algoritmo berezi bat. Algoritmo honek diagnostikoa egiten du jakiteko zeintzuk diren bateria baten gako diren adierazle horiek. Eta beraz, monitorizatu egiten da bateria hori eta bertan denbora errealean egiten da monitorizazio hori. Eta algoritmoak ere badauzkagu. Algoritmo horiek gure bateriaren etorkizuneko egoera aurre ikus dezakete. Teknologia berri honi esker 3 helburu heldu nahi ditugu. Bata, baterien iraunkortasuna, iraupena hobetu nahi dugu, beren bizitza luzatuz. Bigarrena, arriskuak aurre ikustea hobetu nahi dugu, sortu ditzaketen arrisku horiek murrizteko, eta emisioak eta isurketak ere murriztu nahi ditugu gure baterien iraunkortasuna bermatuz. Polonian daukagu egoitza nagusia, baina era berean mundu osoan lan egiten dugu, Korea Hegoaldean, Singapurren, Kanadan eta abar. Eta honek guztiak oso berezi egiten gaitu. Irtenbide batean ari gara bertako floten operatzaileekin. Eta era berean sistema integratzaileak dauzkagu
estandar berri horiek sortu nahi ditugu gure mugikortasun seguru hori sustatzeko. Irtenbide hauei esker, proiektu pilotuak jarri ditugu martxan eta zabaldu eta hedatzen ari gara. Gaur egun gure konponbide hau garatu eta erabili egin nahi dugu Euskal Autonomia Erkidegoan. Horretarako bazkideen bila gabiltza, bateria sortzaileak, logistika enpresak eta abar lortu nahi ditugu bazkide gisa gure soluzio irtenbide hau haiekin batera garatu ahal izateko. Interesik baduzue, mesedez, jartzaitezte gurekin harremanetan. Baina gure helburu nagusia, gure misio nagusia da sistema eraginkor eta efizienteak izatea. Eskerrik asko. Oso ongi. Eskerrik asko, Natalia. Laburtu egingo dut bertako ideia nagusia bateriak arazo batuenean, badakigu honek gero arazoak dakartzala ez du autoa geldiarazten bakarrik, auto horrek su hartu dezake, arriskuak ekarritzake eta bertan ingurumen kudeaketa bat egin behar da eta beren predikzio sistema honi esker optimizatu egiten da bateriaren mantenua eta bere erabilera edo bizitza luzatu egin daiteke. Eta esan duenez, gainera, bazkide bila dabil kontratatzen ari dira. Beraz, Krakowian zaudete? Bartxobean gaude. Bartxobiara, inork Bartxobia ederra joan nahi baldu, aukera bikaina daukazue bateri buruz zerbait ikasteko. Nataliarentzako galderak, laburtu egin dute, barkatu, zuk egindako ekarpena. Edo zein gisako galderak onartzen ditugu hizkuntza gorotan. Funtzionamenduari buruz galdetu nahi duzue, zenbat aurreztu dezakegu, zenbat CO2 gutxitu dezakegu, jaun Andreok, ez dago galderarik Nataliarentzat, aurrera? Ez da posible, Singapurretik etorri zaigu, pitch eta aurkezpen hau egitera. Galdera bat Nataliarentzat. Nor galdetuko dio? Hor badaukagu bat. Bai. Ez dut ikusten, baina badaukagu galdera bat. Bikain, hor. Nola izan duzu? Kaixo? Natalia, guk elektronika egiten dugu eta gure galdera litzateke zer neurtzen duzue baterietan? Eta zen izango litzateke ohiko bateria batekin izango lukeen aldaketa. Eskerrik asko, ingenieri gisa beti eskertzen ditut galdera tekniko horiek. Gure konponbidea oso berezia da. Izan ere ez ditugu bertako zeluren gisako adierazle ohikoak. Guk diagnostiko berriak ere egin nahi ditugu eta horretarako sentsore bereziak erabiltzen ditugu. Eta beraz, baterien elektrolitoak edo gainerako osagaiak kale egiten dutenean hor ikusten ari gara, emititzen direla gas kantitate ezberdin batzuk. Eta honek, detektatu, hoien bidez, detektatu egin dezakegu zen akatsa izan dezakegu. Egia da, orain arteko konponbideak ondo funtzionatu dezaketela, baina guk gure gas sentsore horiek, sentsore ultrasonikoekin batu ditugu, horrela sistema eraginkorrago bat lortzeko, eta aldaketarik txikiena ere identifikatu ahal izateko. Eta horren ohikotasuna zein izan daiten monitorizatu ahal izateko. Eta honek lagundu egiten du bertako bateriaren iraunkortasuna bermatzen. Beste galderarik, Nataliarentzat benetan oso interesgarria da, eremu hau, orain galderarik ez badago, behar bada ondoren, koktela hartzen dugun bitartean, egingo dizkizue galderak. Besterik ez, eskerrik asko. Mil esker eta zorionak. Eta orain Berlinera egingo dugu jauzi hau ere ingelesez izango da. Karga elektriko ez egingo dugu. Kamioientzako karga elektrikoa. Badakigu kamioiak deskarborizatu beharko ditugula gure helburuak lortzeko eta erronka handiak dauzkagu horretarako. Horretarako daukagu hemengo Berlingo startup bat. Eta emaitza bikainak izan ditu bere mobilitirekin. Luka Purgat daukagu gurekin, zurea da hitza, Luka. Emisio guztien 25% garraiotik dator, errepideko garraiotik dator. Eta, badakigu, daukagun, jazten dugun, erabiltzen dugun, ia guztia,
kamioi batek ekarria dela. Horregatik, Europar Batasunak helburuak dauzka oso anbiziotsuak direnak, eta beraz, 2030erako 30.000 kamioi elektriko egon beharko lirateke Europako errepideetan, gaur egun 25.000 inguru baino ez daude. Eta zein da horretarako eraguzpena? Elektrizitatea ez ote da gasolioa baino merkeagoa? Ba, bai, baina horretarako kamioi bat beharko dugu, eta kamioi batek, kamioi elektriko batek, 3 bider balio du gainerako kamioiek balio dutena, eta era berean kargagailuak ere behar dira, izan ere karga publiko oso garestia da, eta gainera gidariek ezin lukete denborarik galdu karga denbora horretan, eta beraz, Ilu Mobilityn helburu horiei heldu nahi diegu. Eta bermatu egin nahi dugu gure kamioiek nahikoa bateria izango dutela eta karga hori ahalik eta modu merkeenean egin nahi dugu. Horretarako, garraia kudeatzeko sistemekin lotu behar dugu. Izan ere, kudeatzeko sistema hauek badakiten nora doazen kamioiek eta noiz iritsi behar duten ara behin datu horiek lortuta gure adimen artifizialeko agentei bidez, bertako kamioi guztien ibilbideak zehatz neurtzen ditugu eta hala eta guztiz ere badakigu beti gertatzen direla autoilarak eta ezustekoak. Eta beraz, momentuko datuak erabiltzen ditugu, denbora errealeko datuak erabiltzen ditugu eta algoritmoak erabiltzen ditugu horiek kalkulatzeko. Era berean, eguzki panelak ere jartzen ditugu kamioi horietan, bateriak ezartzen ditugu, presio dinamikok integratzen ditugu, gure energia karga horretan, horrela bermatu ahal izaten dugu, energia ahalik eta merkeena eta garbiena izan dadin. Gaur, gure plataforma Alemaniako logistika enpresa batzuekin dagoeneko lanean dabil, eta 100 kamioi elektriko izango ditugu geure datuen artean, eta hor ikusten ari gara, garraio elektrikoa ez dela bakarrik zero emisiokoa, errentagarria ere izan daitekeela, eta hau hasiera besterik ez da. Etorkizunean Europa osoan eskalatu nahi dugu gure ekimena eta eskertzen diogu Mubili bere laguntzagatik. Eskerrik asko gaur zuen arretagatik. Oso ongi, Luka. 3 ideia nagusiak emango dizkizuete. Badakigu kutsaduren 25 kamioetatik datorrela pentsa dezakegun moduan, beraz zer egingo dugu elektrifikazioa, kamioien elektrifikazio hori errentagarria izan dadin, efiziente izan dadin. Haiek karga optimizatzeko plataforma bat dute, adierazle guztiak erabiltzen dituzte, hau eraginkorra izan dadin. Kamioi oro kudeatzen dute eta 3 segundu oro eguneratzen da kamioiaren informazio hori. Eta karga estazio bat libre geratzen bali bada, beste kamioi bati eskainiko diote optimizazio hori lortzeko eta fakturazioan ere hobetu ahal izateko. 100 kamioi erabiltzen dituzte Alemanian, baina euren ambiziorik handiena askoz gehiagora doa. Euskal Herrian kamioi elektrikoekin bete nahi dute. Galderak, Luka Berdinetik dator. Eta zure baimenaz, eman ditzaket berri konfidentziala zein den bere urte betetzea da. Y por eso su mujer le acompaña. Eta emaztea hemen dauka ere, ongi etorri. Galderak, 22 urte bete berri dituen Luka gaztearentzat. Eskerrik asko, hor Gasteizko gazte bat dugu. Mikrofono bat arin. Bueno, hemen racing bat, lasterketa egin beharko dugu mikrofono hori emateko. Galdera bat daukat. Zein ibilbide izango du garraio honek azken urrengo 10 urteetan? Zer uste duzu? Distantzia luze horiek ordezkatu egingo direla eta behar bada garraioa laburrago egingo dela, ibilbide laburragoak egingo direla, eta nola ikusten duzu sektoreko elektrifikazio hori? Galdera ona. Badakigu elektrifikazioa lortzea ez da etorkizuneko zerbait, Amsterdamen, Berlinen, Madrilen gertatzen da, eta dagoeneko karga elektriko horiek bermatzen dira. Baina, ibilbide astunez ari garenean badakigu bateriak handiagoak direla eta kargatzeko denbora gehiago behar dute. Baina teknologia dagoeneko hemen dago. Gure eskura dago muga izango litzateke,
bertan kamioi horiek, kilometro horiek egin izatea, baina azken batean hori ere ez da muga bat, izan ere, kargak bermatzen baldin badira, ibilbide luze horiek ere egin daitezke. San Francisco izate baterako kamioi hauek autonomoak dira, eta nik uste dut 10 urte hauetan autonomoak izango diren, ibilgailuak ere izango ditugula, eta logistika konpainiek aukera izango dutela horiek erabili ahal izateko. Hemendik 10 urtera, kamioi autonomoak beraz, elektrifikatuak egongo dira, San Francisco dagoeneko badaude, Lukak argi dauka, ambizioa erabatekoa da. Beste galderarik Lukarentzat, baliatu dezagun momentua. Kaixo? Hugo berriro, eskerrik asko, baina zutitu mesedez hobeto ikusiko zaitugu eta entzun ere bai. Galdera bat Lukarentzat. Karga adimenduna hitz egiten dudanean, bidirekzionala izango den karga bat daukat nik gogoan. Beraz, energia berriz itzul daitekela iruditzen zait sarera. Horrek zein garapen izango du etorkizunean? 2 norabidetako energiaz ari gara? Bai, ibilgailutik sarerako norabideaz ari zara. Uste dut, nire sortzailekideek uste dute hori etorkizuna izango dela, baina gero logistika konpainiekin hitz egiten dutenak haiek kamioiak erosten dituzte, eta hor badauzkagu hainbat ekoizle, kamioi ekoizle ere hemen aretoan, ere bai, esate baterako, baina logistika konpainia hauek diru asko xahutzen dute. Eta gero, hainbeste kostatako energia hori ibilgailuetatik ateratzea, kosta egiten da. Hor, ahots kritiko asko daude horrekiko. Beraz, uste dut lehenik kamioi hauek, kamioi elektrikoak bideratu behar ditugu, egingarri egin behar ditugu, eta beraz, bateriak erabili beharko ditugu, momentuz erabili, eta gero badakigu energia dezentralizatzen ari garen horretan, aldaketan handia ekarriko da. Nik sinisten dut, baina momentu honetan egungo bezeroekin kontuz ibili behar dugu, ez da inarraza izango. Eskerrik asko dena den. Eskerrik asko, kamioi elektrifikatuen inguruko, gainerako galdera bat, modu optimizatuan karga daitezen, eta 3 segundu oro kontrolatu. Beti ere, ahalik eta energiarik merkeena eskainiz. Hor badaukagu esku bat jasota. Kaixo. Antonella, atxegin handia da zu ikustea. Hau, berba da, oso galdera leloa da, baina nire buruari galdetzen nion, zenbat denbora behar da kamioi bat kargatzeko? Eta zenbat kilometro dauzka, zenbat kilometroko autonomia du? Hori, ez da galdera leloa, azken batean konpainiek hori galdetzen digute egunero, galderari garrantzitsuena da. Zenbat denbora behar da, karga hori egiteko, izan ere, ahalik eta azkarre kargatu nahi ditugu, ez dute denborari galdu nahi, horrek dirua kostatzen duelako, eta gero gainera zenbat irauten duen karga horrek ere gaurkoz. Iruditzen zait, luzena, 550 kilometrokoa izaten da, behar bada 600 kilometroraino gehienez. Iruditzen zait hori dela, oraingoz muga. Baina ekoizleen araberakoa da, izan ere bateria ekoizleak gero eta hobeak dira, eta prezioak ere hobetzen ari da, eta hori berri ona da. Mundua deskarbonizatu ahal izateko, prezioak jaistea ere beti da berri ona. Karga denbora gure kargagailuaren indarraren araberakoa da. Askok megawateko kargaz hitz egiten dute, hirietan 11 kilowatt kargatzen da. Nik bezeroek esaten dutenez, 45 minutu behar izaten dira karga hori bermatzeko. Beraz, 180ra karga daiteke 45 minutuan, baina gero egia da, asteburuetan, eguzkia badugu, erabil dezakigu plaka solar hori ere, eta horrek ere asko arintzen du. Bai, beti bilatzen dugu energiarik merkeena, eguzki plakak erabil daiteke, eta horrela eguzki plakaren bidez kargatu dezakegu bateria. Beste galderarik Lukarentzat? Badago beste galderarik? Bai, ez, bestela beste 3 pitch dauzkagu oraindik, beste 3 ideia bikain. Besterik? Koktelean jarraituko dugu hizketan. Eskerrik asko eta zorionak. Estamos pensando siempre en la carrera.
Beti errepidea dugu gogoan mugikortasun jasangarria hitz egiten dugunean, baina itsas garraioa ere uste baino garrantzitsuagoa da. Eta honek ere kutsatzen du planeta, ez dakigun arren. Eta egia da, itsasoa kutsatu gabe nabigatzea posible dela gaur egun. Menorkatik, nola bestela, hemen daukagu Easy Propulsion eta Carlos Puerta daukagu hemen aurkezten. Propulsio zetorri. Ziur nago, zuetako bat baino gehiago irten dela nabigatzera noizbait. Itsasontzian eta seguruenik gasolinazko edo gasoilezko motor bat erabili duzue. Zer pentsatuko zenukete, esango banizueke, munduko isurketen 3% itsas mugikortasunak sortzen duela. Zer pentsatuko zenukete? Ontziak mugitzen zuen karrerez kanpoko motorra gasolinazkoa izanik, potentzia bereko autokomertzial batek baino 126 aldiz hidrokarburo gehiago isurtzen duela. Eta zer pentsatuko zenukete? IES gasek helizearen ardatzetik kanporatzen direla eta IES gasarekin batera olio partikulak eta erregai hondarrak ere ateratzen direla. Eta horiek narriatzen dutela itsas ekosistema. Guk ere uste dugu honek konponbide bakarra daukagula. Itsas mugikortasuna deskarbonizatzea. Horretarako, Easy Propulsionek soluzio bat proposatzen du. 100% jasangarria izango den propulsio baten bidez. Eta 3 onura eskainiko lituzke honek. Bata, itsas mugikortasun jasangarria bermatzea. 2, erosotasun eta ergonomia handiagoa bertako bidaiarientzat. Eta 3, ontziolei aldako hortasun handiago eskaintza eta estalkian dauden espazioak erosoago banatu ahal izatea. Gure soluzioa horizontalean hazten da, ez vertikalean, eta beraz, errazagoa da parekatzea popa eta bainuko eremu hori. Eta horrez gain, badakigu, sistema uretatik kanpo gertatzen denean, ez duela eraginik izaten itsasontziaren barruan ere. Eta gure nazioarteko patentea orain sarrera fasean dago, Japonian, Txinan eta Estatu Batuetan. Europan dagoeneko patentea onartuta dauka. Azken urte honetan, itsasperte baten emakidari esker lan egin dugu eta prototipo bat garatu eta testatu dugu itsasoan. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko elektromugikortasuneko liderra den Teknaliari esker laguntza izan dugu eta bertan hornitzaile eta lankidetza askoren lankidetza izan dugu hemen Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta orain, prototipoa berri diseinatzen ari gara. Sendotasun handiago eman nahi diogu eta ari esker lehen merkataritza akordioak 2028ko udaberrian batu nahi ditugu, behin kontzeptu probak egin ondoren. Horrela, itsas mugikortasunaren deskarbonizazioan mugarri izango den irtenbide bat eman ahal izango dugu. Horrela, itsasoan gozatzen dugun egun bakoitza, ozeanoentzat egun garbia izan dadin eta erosoa izan dadin nabigatzaileentzat. Eskerrik asko. Buenísimo proyecto. Proiektu bikaina 5 urtean lehenengoz dugu itsas mugikortasunaren inguruko proiektu bat, eta hori oso ongi dago, itsas parean bizi gara hemen ere. Galderarik, Carlos zer moduz? Carlos, ongi? Galderarik, itsasontziak, nabigatzaileak, ontziolak, badugu, horko galderarik hor esku bat jasota ikusten dut. Aurrera. Kaixo, Ismael Naz, automozio graduko ikaslea, Gasteiztik nator. Zuen proiektua itsasontzien ingurukoa da, baina transatlantikoak ere hartzen dituzue kontuan, eta ze gaitasun izango luke beste itsasontzi mota batzuetan aplikatu ahal izateko? Eskerrik asko, lehenik eta behin, eslore txikiak hartzen ditugu, 4-12 metroraino. Behar bada 14 metroraino tande motorak erabiliz, baina gure helburua karrerez kanpoko sektorea da, izan ere itsasontzi askok, ez bakarrik auxiliarrek, mantenimentukoek, edota, errekreatiboek edo desirak erabiltzen dira itsasontziak erabiltzen dira, askok, ibilbide turistiko bat egiten dute itsasoan, eta haiei sentsibilizazio bat egin genioke, izan ere, errespetuz erabili behar dituzte baliabideak itsasoan ibiltzen direna, eta hori da gure foku nagusia. Eta horretarako karrerez kanpoko motor soluzioak eskaintzen ditugu.
Beste galderarik, Carlosentzat, itsas garraioari buruz, deskarbonizazioa, uste baino garrantzitsuagoa da. Hor galdera bat ikusi duzu, bai? Aurrera ba. Arratsaldeon, Adrian naiz. Jakin nahi nuke, ze autonomia ikusten diozun motore horri. Oso galdera ona. Eskerrik asko. Faktore askoren araberakoa izango da, bertako kaskoa, kroskoa, bateria mota, itxasontzia bera, izan ere itxasontzia batzuk zurrunagoak dira eta pisutxoagoak, baina beste batzuk ez dira zurrunak eta bere perimetroa puztu egin daiteke eta hor pisua murrizten da. Eslorako 6-7 metro horietan elektrizioari dagokionez neurri badaukagu. 20-20koa, 20.000, 20 korapilotan. Normalean badakigu ez garela 20 korapilotan mugituko gure jardunaldi osoan, baina hori erabiltzen badugu, uste dugu gutxi gora bera, 20-10 korapilotan ebiliko garela. Txarter normal batean badakigu 18 korapilo egiten direla gehienez. Beste galderarik? Carlosentzat, beste galderarik hemen aurrean. Eskerrik asko, hemen duzu mikroa. Kaixo, Alberto Zideteketik. Karelez kanpoko motorrak ze potentzia izango luke? Eta ongi ulertu badut. Zuek komertzializatu egiten duzue? Motor hori, baina osagai guztiak zuenak dira? Edo integratu egiten duzue bertako motor elektrikoa, transmisiokoa, helizekoa, edo dena zuen diseinu propioa da. Eskerrik asko. Bueno, lehenik esan, 3 potentzia rango dauzkagula. 50, 100 eta 200 zaldikoak. Eta 50 eta 100koetan ari gara zentratzen merkatuak hori bilatzen duelako momentuz. Eta azken galderari dagokionez, guk diseinu bat patentatzen dugu. Diseinu erabat disruptiboa da. Ez dugu refit bat egiten orain gaur-gaurkoz sektorean hori eskaintzen da. Karelez kanpoko motor hau eta baina gure diseinua erabat ezberdina da, erabat berritzailea da. Eta potentzia hori horizontalean handitu nahi dugu eta hor sartzen dira motor elektrikoa, inverterra eta beste elementu batzuk ere bai. Oste, zirkuitu osoa bermatzeko eta kasu honetan fabrikatzaile kontsolidatu batek sortzen ditu unitate jakin batzuk elektrifikatuta egoteko eta horrela irtenbide osoa batzen dugu. Eta komertzializatzen hasi nahi dugu guk geuk datorren urte amaieran edo 2028-27 hasieran markatu. Beste galderarik, Carlosentzat? Bueno, besarkada handi bat eta aurrera. Seguimos con estas... Aurrera jarraituko dugu. Grafitora goraz. Grafitoak badakigu bateria barruan dagoen osagai bat da eta Fernandoren ustez emateko zuena eman da dauka. Horren ordez, beste gai bat behar dugu. Silizio papera. Getafetik, Jaun Andreok Floatek eta Fernando Zelaiak aurkeztuko du. Gure belaunaldiko erronkarik handiena bizi dugu, planetaren deskarbonizazioa. Gure mugikortasunaren elektrifikazioak 30%eraino murriztu ditzake emisio horiek. Negutegi gasen emisio horiek, baina eroalentzako bide horrek eskuragarria, irisgarria eta autonomiarekiko edo kargatzeko demorarekiko antsietaterik gabea izan behar luke. Izan ere, mugarik handiena bateria bera da. Bateriaren bihotza da anodoa eta egungo anodo horiek grafitoz eginda daude. Grafitoa material garestia, kutsatzailea da eta Txinak kontrolatzen du. Badakigu bihotza hau ahituta dagoela eta ezin digula energia gehiago ponpatu. Bihotz berri bat behar dugu, indartsuagoa, urrunago eramango gaituena, eta azkarrago suspertuko dena. Eta hortxe sartzen da Floatek. Gure irtenbidea disruptiboa da, erabatekoa da. Eta materiala, teknologia eta prozesua batzen ditu. Materiala
grafito aldatzea izango litzateke eta silizio erabiltzea. Bigarren elementu ohikoena da lurrean dagoeneko eguzki plakak eta hainbat txip egiten ditugu elektronikarako material hau erabiliz. Nanoteknologia erabiltzen dugu, era berean estruktura oso arinak egiteko. Paperezko orri bat bezain finak. Eta bertan grafitoak akumulatzen duena baino 10 bider gehiago bildu daiteke energia. Eta gainera karga eta deskarga bidean gertatzen diren volumen aldaketa horiek jasan ditzakete. Bateria hauek arinagoak, indartsuagoak, iraungorragoak dira eta gainera eskuragarriagoak. Floatekeko prozesua patentatuta dago, garbia da, ez du disolbatzailerik erabiltzen, ez da hondakinik sortzen ere. Eta bere karbono aztarna oso txikia da. Getaferik dagoeneko materiala bidaltzen dugu gure tier bateko fabrikatzaileei, bai Europan, Estatu Batuetan eta Asian ere. Horrez gain, prozesu hau eskalagarria da. Volumenean eskalatu daiteke eta gure anbizioa material hau hornitzea da 3 kontinentetan. Mundu osora datu nahi dugu eta gure ekoizpen prozesua lizentziatu nahi dugu mugikortasun elektrikoa indartzeko aldaketa bidean da. Eta silizizko partikula txiki batek mundua alda dezake. Eskerrik asko. El silicio es... Silizioa da gakoitza hemen, Fernandok esan da. Badago galderarik silizioari buruz, grafitoak kendu silizioa erabili. Galderarik eraldaketa honen inguruan? Galderarik Fernandorentzat? Kaixo Fernando ondo? Bai? Grafitoak kendu silizioa txertatu ez dago galderarik, ez dago jakin nahiik izango duzue. Silizio papera, fin-fina, 10 mikra, 10 mikrako horria. Zer da ba 10 mikra? Ia ikusezina da airean dagoen zapi fin bat. Galderarik, Fernandori, silizioaren inguruan? 75 kilobatioko auto bati hainbat karga kentzen dio, zama kentzen dio. Bai, oso bikaina izan da, ez dago galderarik berarentzat. Ez da bat ere, bai, bat atzean badugu galdera bat. Eskerrik asko. Zein da oztopoa? Zein zailtasun dauka? Eskalagarritasuna. Izan ere, kontuan hartu behar dugu. Nanomaterial honen kilotonak egin behar ditugu. Tesla batek, 75 kilobatioko Tesla batek, 113 kilo grafito eramango lituzke, baina silizioko kiloak 11 baino ez lirateke. Baina 11 kilo hauek futbol zelai bat estaliko lukete. Beraz, ekoizpen prozesu berezi bat jarri behar dugu martxan, tonelada kilo horiek ekoitzi ahal izateko. Nanomaterialen kilo toneladak behar ditugu hemen. Eta unitate aldaketa handia dakar hornek. Guk, Floateken, prozesu bat patentatu dugu. Kimika fineko prozesua da. Eta gure lehiakideek, mikroelektronikoa dena erabiltzen dute. Baina, nanotubo hauetan erabiltzen da, hainbat toneladetan. Horixe da orain gure erronka. Gigafaktoria horietara iritsi nahi dugu eta gaitasun nahikoa izan denok irisgarritasuna izan dezagun, ibilgailu elektriko horiek eskuragarri izan ditzagun. Eskerrik asko, Fernandorekin jarraituko dugu elkarrizketa noski gerora ere. Eta azken pitxa dugu, Alicantera goaz. Izan ere, bateriek ez dituzte behar guztiak asetzen. Behar batzuk bestera batera asetu behar dira eta hemen sartzen da hidrogenoa. Hydros Power aurkezteko daukagu hemen Iban gure artean. Iban Navalon, azken pitxa. Antartikak izotz bete eberez galtzen du urtean. Izan ere, arazo hori eragiten duten isurien erena garraioak sortzen du. Jakingo duzuenez, sektore hau zaila da deskarbonizatzen. Batez ere,
pisu txikia behar duten aplikazioetan, ala nola, aireko mugikortasuna, edo eta produktibitate handia behar dugunean, logistika edo hiri mugikortasuna esaterako. Hydrospoweren hidrogeno berde proposatzen dugu alternatiba gisa. Badakigu, silizioa dela munduko bigarren materialik ohikoena edo gehien dagoena, baina hidrogenoa mundu osoan dago, lehenengo litzateke, eta energia 3 aldiz arinago bilte geratzen dut 30 aldiz azkarrago. Tamalez ezarpen txikia dauka izan ere banaketarako hornidura azpiegitura global eskalagarrik ez dago, eta gainera oraindik ere garestiak dira hornigaiak. Beraz, arrazoiek konpondu ahal izateko Stelios sortu dugu. 3 produktu osatuko irtenbide bat da. Lehenik hidrogenoa elektrizitatea sortzen duten bakteriak sortzen ditugu, eta horrela bertako bateriak ordezkatu egin ditzakegu. Bestetik, kapsula batzuk patentatu ditugu bertako horniketarako, eta errepostajea minutu bat baino gutxiagoan egin daiteke kapsula hauei esker, bertako mauka garesti hoiek ordezkatu ditzakegu, eta beraz, horniduren kostua 28% murrizten da. Eta azkenik, estazio modularak eskaintzen ditugu, eta horrela hidrogenoa deszentralizatu egiten dugu. Ekoizpen puntutik kontsumo puntu ezberdinetara. Eta horrela, gure azpiegiturekiko daukagun menpekotasuna gainditu dezakegu. Gure merkatua hidrogenoarena da, badakigu urtean 25ko erritmoan hazten ari dela, eta 73.000 milioi dolarra iritsi daiteke 10 aldi amaieran. Eta beraz, gure operatzaileei erantzuten digu, gure ibilgailuen fabrikatzaileei erantzun nahi diegu, eta hauek kontsumitzen duten hidrogenoagatik bakarrik ordainduko lukete. Gaur egun, hainbat pilotu dauzkagu martxan. Horien artean, dron bat daukagu, autonomia irakuztu diogu gure dronari, eraberan isurrik eta gabeko edukiontzi oztu bat daukagu, eta orga jasotzaile elektriko bat ere badaukagu. 25 produktiboagoa dena. Hemendik gonbidatu egiten zaituztet gurekin batzera. Batu zaitezte hidropowerera, eta lor dezagun denon artean mugikortasun ekonomikoago bat, baina noski jasangarriago bat. Eskerrik asko. Mila eskerri ban. Eta honekin amaitzen dugu, hidrogenoarekin amaitzen dugu. Galderarik, hidrogenoari eta haren abantailei buruz, ze abantaila, ze berrikuntza dakartzan. Galdera bat ibanentzat izango da baten bator bat. Kaixo. Hidrogeno kapsulak aipatu dituzu. Nola funtzionatzen du haien errepostajeak? Kapsula batzuk sortu ditugu presio altuko hidrogeno almazenatzen dute gasaren bidez, eta hor presio hori akople eta desakople batzuk egin daiteke. Presio altuko kapsulak dira, eta errepostatzeko, swapping batek funtzionatzen duen bezala egiten da, hau da, ustutako kapsula bat hartuko genuke, 80ko bira batekin askatu daiteke ibilgailutik, eta aldatu egin daiteke dagoeneko kargatuta dagoen bat, txertatuz, hidrogenoz kargatutako bat erabiliz. Eskerrik asko, beste galderarik ibanentzat Gasteizko galdera bat daukagu. Nire lankidearen galderari jarraiki, badakigu hidrogenoa inflamablea dela. Zein materialekoak dira kapsula horiek manipulatzen dituzten segurtasuna bermatu ahal izateko? Oso galdera ona. Material honek barne kapa bat dauka, eta beraz, hidrogenoa ez da ateratzen tankotik kanpora, eta horrela, seguru maneiatu aldadin. Eta karbono fibrako rekubrimento bat, edo estaldura bat dauka, eta horrela kapsularen presioa mantendu daiteke. 350 barrekoa izan hori da, eta presio atmosferikoa 50 bider izango litzateke hori. Beste galderarik badaukagu beste bat, eskua txata dukate hor. Erregaien inguruko galderari jarrita zei, autonomia izango dute zelda hauek, eta zenbat zelda behar ditu ibilgailu batek gaur egun daukagunarekin paregagarria izan dadin. Kapsula bakoitzak 200 gramo hidrogeno bildu ditzake. 15 kilovatio ordu biltzen dira, beraz. Ibilgailuaren arabera, noski, ez da gauza bera, dron bat, motor bat, edota ibilgailu elektriko bat. Kapsula batekin 8 orduz asebete dezakegu logistikako karretila bat. Beste galderarik, hemen badaukagu beste galdera bat. Esku bat jasota ikusten dut. Goazen harin.
azken galderari jarraiki. Hidrogenarekin arazo bat dugu, izan ere hidrogenera kantitate gutxi dago, hau lantzen duten enpresa gutxi dute, baina jakinik gainera kapsulen metoda ezberdina dela, nola sustatu daiteke inbertsio hori hurrengo urteetan? Zein da zuen garapen plana? Oso galdera ona. Azpiegitura falta horri erantzun nahi diegu, azken batean badakigu Europa mailan badaudela garapen plan ezberdinak, baina oso motel doaz baimen, autorizazio eta erregulizazio, normalizazio falta horrengatik. Guk modularra izango den kontzeptu bat planteatzen dugu. Eta bertan flota bakoitzaren kontsumera egokitu daiteke, eta horrela dezentralizatu egin nahi da. Hau da, hidrogenera batek, hidrogeno asko produzitu ekoizten baldin badu, bertako eskalako ekonomia edo ekoizpena erabili daiteke hori kosteak merkatzeko. Eta gero kontsumo puntu ezberdinetara banatu dezakegu hidrogeno hori horrela, hiri bakoitzan hidrogenera bat egon daiteke, baina kontsumo puntu ezberdinak. Beste galderarik azken galdera baterako tartea dugu, hidrogenoa implikazio handiak ditu izan ere. Beste galderarik? Ez? Bestela koktelean jarraituko dugu arekin hizketan. Eskerrik asko, Iban. Eta egiaren ordua iritsi da. Ezin izan ditugu 5 saritu eta bagenekien, zailtasunak izan ditu epaimahaiak haue saridun auteratzeko. 5 emango dizkiete saria, baina ez da hori araudiak dioena, eta guk jarraitu egiten dugu araudia. Laster egiko ditut sobra hauek, baina eskatu behar diot Mikel Perali ona igotzeko. Zatu zona, oholtzara. Izan ere, ongi, bai? Interesgarria iruditu zitzaigun, startup gazte hauek, eta bi txertatuko dira gure ekosisteman aurki. Startup baten fundatzaileak duen esperientzia jakitea garrantzitsua izan daiteke. Zer da mobil familiaren kide izatea? Eta berari galdetu nahi diot zuzenean, berak azal diezagun. Zein esperientzia izan duzu? Zer da NX Technology? Guztioi, NX Technology somos una... NX Teknologia hemen Miramonen dagoen enpresa bat da, eta guk osagai elektroniko kritikoak egiten ditugu. Ibilgailutako osagaiak dira, eta hauek kontrolatzen dituzte bateriak eta motor elektrikoak. Nola sartu zara mobil ekosisteman? Zein ekarpen egiten dizu eta zein ekarpen egiten diozuzuk ekosistemari? Izan ere hartu emana ezinbestekoa da, harreman orotan. Guk enpresa 2020an sortu genuen, eta ilusio berezia egiten digu, Mobility Awardsen 5. urte hurren honek, bai, zuen lehenengo urtea zen, bai, 5 lagun baino ez ginen, gaurkoz 30 kideko taldea gara. Eta Gipuzkoako ekosistema osoak lagundu digu, Biketik hasita, bertan ikusi dugu taldea, baita mobileko taldea, Foru Aldundia, beti izan ditugu lagun, babesle, eta beraz, azken urte hauetan, ekosistemari ekarpena egin nahi izan diogu guk ere, puntuak konektatu nahi izan ditugu. Izan ere batzuetan, aukerak iristen zizkigu, aukera batzuetan lagundu ezakegu, beste batzuetan ez, eta guk puntu horiek konektatzeko ahalmena egiten dugu, saiakera egiten dugu, eta gu ez bagara beti saiatzen gara norbait, adituren bat bilatzen. Orain berriki, B-mobileko 2 enpresen artean ikusi dugu, Gipuzkoan baterien prototipo berri bat egin nahi dela, Europako automozio fabrikatzaile handi batentzat. 2029 egingo da, eta bertan adimen artifiziala eta haren algoritmoak erabiliko ditu lehen bateria izango da seguruenik. Mobileko kidetza honi esker, baterarekin batera prototipo egin dugu, eta orain Erresuma Batuko beste kide batek algoritmoa gehitu du. Arazorik teknikoki ez denak primeran doa. Eskerrik asko, Mikel. Hemen izango dugu gure artean, startup irabazletako bat izan zen, eta orain Amaia Fernandez da Gipuzkoako proiektuen zuzendaria. Berak urtero moduan sobrak ekarriko dizkit. Eskerrik asko, 2. saritik hasiko gara. Eta saria banatzeko Jaione Gantzarain izango dugu hemen teknologia eta berrikuntza eta eraldaketako sailburu ordea, Eusko Jaurlaritzan, ongi etorri. Sariaren bila noa.
Bigarren saria. Hementxe duzu. Eta oraintxe zabalduko dut gutun azala. Bigarren sariaren irabazlea da Floatek. Silizioa. Zorionak. Argazki bat ateratzeko baliatuko dugunea. Zorionak. Silizioari. Eskerrik asko. Eider, preparada. Eider, prest zaude, Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko aldun nagusia hemen dugu, urtero moduan, erabateko ilusioz eskainiko du lehen sari hori. Hortxe duzu, bueno, nik bitartean gutuna zala zabalduko dut. Estres momentua, poza eta ilusioa. Menorkaragoaz sari honekin, Elsie Proportionera. Enhorabuena, zorionak. Zorionak. Esto es para ti. Está muy bien. Hau zuretzat. Bueno, itxasgarraioari ematen zaion lehen saria. Enhorabuena. Enhorabuena, Menorca. Zorionak Menorkari. Zorionak. Eskerrik asko. Gero dituko dizut berriro, Eider, minutu batean. Bitartean, bueno, bik irabazi dute, baina 5 proiektuak izan dira bikainak, ezin ditugu 5 sari eman, behar bada 5. urtea dela kontuan hartuta 5 sari egon zitezkeen, ezta? Baina araudiek ez dio balakorik, beraz eskerrik asko gainerako 3 ere. Orain 2 irabazlei dei egingo diet, zatozte ona momentu batean uz dezakezue saria hor, ez dizu inork kenduko. Robar. Solo hay... Galdera bat egin nahi dizuet. Zorionak. Galdera bat. Hemen ordezkaritza bikaina daukazue. Eskualde eta lurraldearen ordezkari dauzkazue hemen. Euskal bikaitasunaren adierazle. 2 galdera dauzkat. Erakunde tipologia berezi bat behar baduzue, enpresa, erakunde publikoa, ikerketa zentroa, zuen proiektua sustatzeko zein motatako akordio bilatuko zenukete. Bueno, gauden momentu honetan, prototipoaren diseinuaz ari garen honetan, egia da, testeak egin beharko ditugu, erresistentzia neurtu, ganbera klimatikoak erabili eta barra. Eta gure nahia teknaliarekin lankidetzan jarraitzea da. Orain arteko lankidetza bekain izan da, baina hori dagoeneko badaukazu. Besterik? Haiekin jarraitu, horixe da, bale? Fernando, ez dizut izena bizenik eskatuko, baina zein tipologiako erakunde behar duzu? Guk, gure produktua homologatu behar dugu, berria da, ziurtagiriak beharko ditugu, neurtuko duten, kontrolatuko duten enpresak behar ditugu, eta beraz guk anode egiten dugu, baina katodoa eta elektrodoa hor daude. Eta enpresen bila gabiltza. Izan ere, hor Euskadi Iberia mailako, zelda bat nahi dugu, bai, erabateko ambizioa, bai. Euskadiko enpresa batekin lanean dihar dugu, eta izan daiteke, bazkide. Baina batez ere, testeatzeko aukera izan dezala eskatuko genuke, bezerorik balukeia bikain, bai, baina merkataritza akordioak ez dira gure harremanaren zati, bai, baina horiek ere behar ditugu, sinatu behar dira. Baina hemen gazteria dugula ikusirik, elektrokimikariak behar ditugu. Etorkizun handia du elektrokimikak, gure bateriek behar dute. Eskaera handia dauka alor honek. Gure elektrokimikaria Pakistandik dator, hemen Europan ez dugulako halakorik. Oso interesgarria, behar duzuena, baino gehiago ere aurki dezazuela. Eider Mendoza. Orain bai, lagundu, mesedez, gaurko ekitaldi honi itxiera ematen. Ardura handia da hau. Antonelaketanik, denborari begiratzen diogu, izan ere 5. edizio honetan, beltzez etorri naiz, gogoan izan zaitut, baina bere ere mimetizatu egiten da momentuarekin. Izan ere, agintza gustatzen zaio, niri ere, bai. Ez gara despistatuko gaurkoan, baina iritsi garenean, oso ariketa garrantzitsua proposatu du izan ere etorri zait, eta esan dit.
bertsolaritzan gertatzen den moduan, puntua jarri dit. Ambizio erradikalaz eta harremanen berrikuntza hitz egin behar dut. Horixe da nire erronka. Eta buelta, eman dizkiot buruari eta pentsatu dut, bueno, nola egingo dut hau? 5 minutuan? Oso erraz jarri didazu azkenean. Izan ere, harremanen ambizioa da guk urte luze hauetan egin dugun guztia. Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuna eraikiz estrategia jarri zuen martxan eta hain zuzen ere horretan dauka ardura. Ez dugu konformatu nahi, daukaguna ez dago hemen kasualitatez, esfortzu handiko lana izan da. Lan handia, lan eskerga egin dugu, lankidetza lan handia eta beraz ambizio erradikal bera behar dugu etorkizunari begira. Eta nola egiten da hori? Aldatzen ari den mundu honetan, hori aitortzaren bidez egiten da. Badakigu erronka hauei ezingo diegula aurre egin deskarbonizazio horien artean, bakarka. Hori da aitortza, beraz, berrikuntza bai harremanetan, administrazio publikoak berritu egin behar du, horretan behar dugu, horretarako hainbat ekimen jarri ditugu martxan, punta-puntakoak direna, kuantikoa batetik, gastronomiako berrikuntza ere bai, ahaztu egiten zaigu, sarritan arlo hau, eta mobil dauzkagu. Eta badakigu erronka handia dugula, deskarbonizazioa aipatu da hemen, baina gure emisio, CO2 emisioen 28% mugikotasunarekin daude lotuta. Era berean, gure Gipuzkoako PIB-aren 40%tik gora automozioarekin dago lotuta. Tenemos fortalezas importantes. Enpresak punta-puntakoak alor hauetan lanean ari direnak, zentro teknologikoak ere, eta jende prestatua. Baliatu ditugu indargune horiek guztiak, erronka definitu dugu eta elkarrekin honi erantzun diogu. Y en la ambición... Ambiziori dagokionez, onartu behar dut, gure amets guztiak gainditu ditugula. Hemen ikusten ari naiz, estrategia on martxan jarri duten aditu guztien lankidetza zenbateinoka izan da. Eta azkenean, iruditzen zaigu, Europaeko aldean gisa honetako ekimen bakarra, ekosistema bakarra dela, eta badakigu gaur-gaurkoz Europako gisa honetako zentro bakarra garela. Gazte asko ikusten ditut hemen, gonbidatu egin nahi zaituzte, zatozte mobilera lanera. Elektrokimikari izan, ala ez. Esan nahi nuena. Y como siempre se me va a olvidar lo más... Eta beti azten zait garrantzitsuena, eskertzak. Eta gaur ez naiz joango eskertza horiek egin gabe. Eskerrak eman nahi dizkiet bertako aditu guztiei, bertako pertsona guztiei, parte hartzaile guztiei, sari eta epaimaikide guztiei, izan ere zuen artean mundua hobetu nahi duzue, argi dago, deskarbonizazioaren bidez mundua hobetu nahi dugu. Beraz, egiten duzuen ekarpena asko eskertzen dugu, eta noski zorionak saridunei. En tu caso, Luka, zorionak eta eskerrik asko epaimaiari. Badakit denbora luzea eskaini diola proiektu honi, denbora asko luzea eman dute eztabaida horretan, sariduna hautatze horretan. Eta zaila izan da, epaimaiak lan handia egin du eta eskerrik asko, bihotzez. Izan ere, ambizio radikal hori bizi dugu, sinisten dugu harremanen berrikuntzan eta sinetsita gaude erronka honi hobeto egingo diogula aurre elkarrekin. zuetako bakoitzari, y el año que viene nos volveremos a ver. Eso espero. Eta hurrengo urtean berriro elkar ikusiko dugu. Gracias. Cierro. Muchísimas gracias. Cierro con dos. Eskerrik asko. Eta bi ohar praktikorekin itxiko dugu. Hurrengo urtean hemen egon nahi baduzue, eman izena. Webgune bat dugu, mobilehours.com. Eman izena eta jarri zuen interesa. Behin, hurrengo deialdia abiarazten den unetik, ohartarazpenak jasoko dituzue eta informazioa ere bai, zuen buzoi horietan parte hartu ahal izateko. Ekitaldi honetan dena birziklatu dugu, ia dena birziklatu dugu, eta ez dugu ia ezer sortu. Afaria bera ere 0 kilometrokoa da, materialak berrerabiltzeko materialak dira, ez dira erabilera bakarrekoak, eta beraz 0 emisioko ekitaldia ez da egun bakar batean lortzen, baina badakigu hori dela gure helburua. Ikasten ari gara nola lortu. Eta etorkizunan ere ikasten jarriko dugu. 5. urtea da hau.
Hemendik aurrera, gure ambizioa handia izango da, eta oraindik ere hobetu dezakegu ekitaldia. Horretarako, galdetegi bat jasoko duzue bihartik aurrera. Esaiguzue zer aldatu behar dugun. Guk gauza bat argi daukagu. Batetik, munduan zehar, startup onenak, berritzaileenak bilatzen jarretuko dugu mugikortasunean, eta ekitaldi honetan saritu eta ospatu egingo dugu. Gainerakoan, jarraituko dugu, sortzen, diseinatzen, birdiseinatzen, ahalik eta modurik anbizutsuenean. Erradikala eta harremanetan berrikuntza aplikatuz. Datorren urtera arte.